Betu, zualde zu onjo jarraitu pixka moztuten moztu arte, eta hemen betu eskoban barra badakat. Honekin alde egin zerbait? Bai. Bai. A ber, nik uste gerrikoak inda gaizki, ez da? Igual kendu amantala bai. Kendu ingo eta amantala. Bai. Vale. Manijua. Hau kendu. Hau ere kendu ingoet. Bueno, hau kendukoet, hemen utzi. Eta bueno, etxekoak hartu erratzen ahazuetan ekin batea hasi hemen, ikasteko prest. Vale, bota perretxiko nireko nea, eta ja hola martxan jarriko dugu. Zeratik ikasi orduko ingo dugu birrindu eta ja pudina martxan jarriko ditugu labian. Ikusi, hemen zukaldatu eta gauza galdia ini, Beti zukaldiak beti lagatzitu momentu batzuk, beste gauza batzuk iteko. Bueno, hau ze kristo bain, Ba, erratxagaz egin behar da, ze nire entrenatzaile zegoetuko bazenu, igual lau hilabete hongo zinen erratxagaz bakarrik teknika ikasten. Bai? Hain garrantzitsu da alterofilan teknika. Eta hori zergatik, igual gaizki azten bagiare bai gorputzain mina aldio eman, bai, azkanien palankak aprobetsatu behar diez, eta ez padozun zuzen erabiltzen, azkanien lepoko minel, belaunetakue, eta hor bai dala lesibo, bestela ez. Bikain, bueno, nun hau behemen egongo zan, Bale, lehenengo. Oso iztuak handik hau, Berotu zu ondo. Kiston beruan hau. Bale, ba orduan, eldu berzu, Zabalago, bale? palu egeratu arte aldakan parien. Hankak itxi hau. Osea, hau bola, honeak gehatu arte? Berau. Pubizun. Bai, orain, espinini arte bajatu, ze berez Hor dijoa, no? disko batzuk ongo zien onduen. Bale, itxi hau hankak, Baina, Cristo. Itxi. Itxi gehiago? Gehiago. Ba, Bale, espinini arte. Espinini arte. Ipurdea gorau. Bale, aurrera bitu. Eta hortik, pegata, beti pega. Osea, barra beti pegauta. Hola, honeaino. Bale, eta hortik. Bat. Ipurdea gorau. Astiro. Eta hor, azten da. Besoak altza. Osea, hau da astiro, Bale. Besoak altza eta hortik. Bale, osea, besoak altza eta hortik zrra. Venga, guain astiro. Orain dana Guain segituen. astiro, Manijua. 150 kiloko proba. Rekord de España. A ver, purdi atea, pecho atea. Bueno. Bota itea hola, ez da? Ai, ama, bueno. Ikasi alde zuek. Nik ikasi ez, baino pixu igabe, Fungo gea, txirrik itxarraka. 4 hilabete barru, pixu pixkatekin hasiko naiz orduan, ez da? Barrakaz. 4 hilabete barru, barra. 7 kilokue. 7 kiloko barra. Nigero ja... Ez alde 15, zenbat izateko? Neskena 15 eta mutilena 20. Vale. Gitxiki. Eta 7? 7 umiena da. Eta umia ikusi aldiazune jo. Principiante. Oso ondo.